17 urtetik gorako lanak izan dira 16 lan, guztira, estudianak, eta 12-16 urte tartekoak izan dira 9 lan. Irabazleen artean, erabaki dugu helduen kategorian, hor eduki genitu pixka lan batzun arten duda batzuk, baina azkenen lehenengo saria, bigarren zenbakia jasozun, eta Jose Manuel Garrido Kobo, 98 urteko gaztea. Eta bigarren saria, 9. zenbakia, Garazi Usanizaga. Eta 12-16 urte arteko irabazleak, hemen esan bai, euki genitxula dudak lau lanen arten, baina azkenen lehenengo zenbakia jasozun saria, eta Maider Araba Olaza, Agirrezabal 13 urteko neskakita da. Eta bigarren saria, Mikel Amenabar, 12 urtekoa. Esan hori, eskerrik asko parte hartzagatik, oso karte politak egon diaga, eta txalo egon diaga merezitzela.